Tin, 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 diruaren hotza. Gauza garrantzitsuagoak badaude, bai. Baina dirua denoi gustatzen zaigu. Lanik egin gabe 10.000 euro irabazditzakezula esaten badizut, zaila da ezetz esatea, ezta. Baina kontuz, inork ez du dirua musutruk ematen. Gure premiaz baliatu nahi duten iruzurazko daude. Gaur, haietako batzuez hitz egingo dizut. Edo beto esan da, haietako batzuek hartzen duten formaz. Entzun ondo, polita da izena. Iruzur piramidala. Eta ez du Egiptorekin zer ikusirik ez. Piramide eskemako negozio ereduak dituztelako ematen zaie izen hori. Baina nola jakin negozio bat iruzur piramidala den? Edo ez. Ona pista batzuk. Diru kopuru bat aurreratu behar duzu lanean hasi ahal izateko. Zure lana proiektura batuko den jende gehiago aurkitzea da. Lortzen duzun pertsona bakoitzeko diruaren zati bat jasoko duzu. Gogor saiatzen bazara diru asko irabaziko duzula agindu dizute. Ezaugarri horiek baditu, kontuz. Litekena da, parean zabaldu zaizun aukera eder hori iruzur piramidala izatea. Nola funtzionatzen duten azaltzen saiatuko naiz. Ea, negoziora gero eta jende gehiago gehitzea. Hori da negozio hauen oinarria. Bertan, sartzen den pertsonari dirua aurreratzeko eskatzen zaio eta enkargu bat eman. Produktu esklusibo bat saldu behar du. Bere kabuz. Baina, eta hau da gakoa, etekinak lortzeko ez da nahikoa izaten salmenta horretatik eskuratzen den dirua. Benetako helburua negoziora gehitzeko jende gehiago aurkitzea da. Konbentzitzen duzun saltzaile berri bakoitzeko, bere etekinen edo diru ekarpenen ehuneko bat zuretzat izango dela agintzen dizute. Eta aldi berean, zure etekinen zati bat zure gainetik dagoen pertsonari eman beharko diozu. Nork irabazten du dirua orduan? Edo nola? Piramide egitura duela esan dugu, ezta? Goian daudenek edo hasierako negoziokideek diru asko irabazteko aukera dute. Izan ere, euren azpitik dauden guztien etekinaren zati bat jasotzen dute, haiek produktua saldu beharrik gabe. Piramidearen azpikaldean daudenek aldiz, jende gehiago bilatu behar dute, etengabe, etekin nahikoa lortzeko. Laburbilduz, etengabe jende berria gehitzen bada eta dirua aurreratzen badute, orduan bai. Negozioa errentagarria izan daiteke. Saltzaile berriak lortzeari uzten denean aldiz, negozio osoa hasten da kale egiten. Hori bai, behetik gora. Saltzaile berriak lortzen ez dituztenek ezingo dute diru nahikoa irabazi. Eta negozioa utziko dute pizkanaka. Goi-goian daudenek, ordea, dirua irabazten jarraituko dute saltzaile guztiek lana uste duten arte. Zein arrisku ditu? Bi, azpimarratuko nituzke. Batetik, zenbat eta handiagoa izan hasieran egin behar duzun diru ekarpena, orduan eta arriskutsuagoa da. Litekena da, lan alferrik egiteaz gain, aurreratu duzun diru hori ez berreskuratzea. Eta bestetik, normalean negozioko kide egiten direnak, haien lagunak eta inguruko jendea konbentzitzen alegintzen dira. Lortzen badute, eta gero, gaizki ateratzen bada, posible da lagunarteko haserreak sortzea eta denek dirua galtzea. Zer? Ezaguna egiten zaizu, ezta? Baina, ojo, mundua asko aldatu da urte gutxitan. Eta iruzur piramidalaren formek ere egokitzen jakin dute. Kriptotxanpon batzuk edo sarean dirua inbertitzen laguntzen dutela esaten duten enprese batzuek, berdin funtzionatzen dute. Jende, berri gehiago gehitzen bada bakarrik, lortzen dira irabaziak. Baina, hori gehiago gertatzen ez bada, piramidearen azpikaldean daudenek inbertitutako guztia galtzen dute. Dena dela, guzti honetan garrantzitsuena dena adi egotea da. Sarean edo kalean, berdin dit, inork diru erraza irabazteko modu bat proposatzen badizu, ondo informatu zure dirua eman aurretik. Zoritzarrez, beti da errazagoa dirua galtzea, irabaztea baino. Bueno, laster arte!